Umeek asten behin etortzen die basa eskola eta guraso bezala lagundu iten diegu. Eta hemen txebiltzen dira eta oso pozik eta ikusten dituzte. Goiti bera, saltoka eta pozik. Beraien heziketaren protagonista dira eta beren nahiak asertzeko gai dira eskolak eskaintzen dizkien espazio, baliabide eta materialen bidez. Gure umeak euren kaxa beraien bidea jorratzen ikusten ditugu eta beraien interesetan oinarrituz ikasten dute. Hemen prestatzean janaria, goxo-goxoa, mimo guztikin egina eta puntxu-puntxuan. Gure lehenengo helburua haurrak eskolan gustora sentitzea da. Horretarako, gure heziketaren ardatza mugimendu autonomoa da. Mugimendu autonomoan aritzean, esperimentatzea, erronka gainditzea eta benetan ikastea lortzen da. Inguru honek asko laguntzen die bideo hori aurrera eramaten. Errealitate eta behar ezberdinak kontutan hartzen dira. Eta ikaslearen esentzia eta nortasuna garatzeko prozesuan bidelaguna gara. Zatoz, gu ezagutzera!